Pixka bat, agian atzo gertatu zena, ez da, interesat zaizuela jakitea. Bueno, guan geunden Hernaniko herriraren sedearen aurrean, inguruan mentzat, poliziak ordoian atzetik. Eta guri ertzainak esan zigun, lasa egon, leku hontan ondo zaudete, istilurik ez balma dezdokaz inongo arazoi, eta ondoko kalea hor bai egon ziala karga bat, eta gure inguruko jendea basi izan izue lasai, ez dakize builaka, eta ertzaina bat gazte baten agerturatu zen, eta nire gerturatu nintzen, esatea izu ez, lasai gaude eta ezer pasatzen, esan diguzu hemen leku lasaia dela, emakume baneuken Hernanikoa nahiko heldua eta hori oso urdurizion, hangen biltzan, eta baretu zen gazteak intziten nintzen, aizu guazen lasaitzea, eta bai, giratu nintzen, erakutsi nion nire senatarian txartela, bizkat esan ez eitzin deu, lasai gaude, benga errespetatu esan dezuena, eta bi itxura intzitun jotzeko, eta hirugarrengo zapla jotzuten eskez nun ez da, keinu hain ez, instintiboki atetzaizuna gelditzeko golpea. Eskez nun espero, aurreko hitzak esan da, eta girua lasai zion gure aldean, ez nun espero.